Markel Olano, EAJaren Gipuzkoako aldun nagusi izateko hautagaia. Eskerrik asko zuenean tartetxo bat eskaintzeagatik. Hasteko hori galdetu nahi nizun, erronka berria nola hartzen duzu, izan zara aldun nagusi aurretik ere, baina erronka nola hartzen duzu? Nik uste dut hartzen dudala inoiz baino, pertsona bezala inoiz baino ikuspegi argiago batekin, ez? Nik uste dute aurrekoetan, seguronez beste garai batzu bizi nituelako bizitzan eta beste egoera bat, baina bizi nituen estuasun handiago batekin, eta orain nik uste dut patxara gehiagorekin eta ikuspegi nik esango nuke pixka bat bizigo batekin edo agresibo batekin hartuko ditudala, ez zentzu honean, ez? Batzutan bizitzan otentzea pixka bat estuasunak beak harrapatzen zaitula, eta guain momentu honetan nik ikuste dut nire burua lasaiago eta ilusio gehiagorekin. Azken 4 urteen balorazio egiten nahiko nuke, zer iruditu zaizu Euskal Herria Bilduk egindako gauza honena, gauza txarrena, zein balorazio egingo zenuke orokorrean? Nik uste dut azkenean Euskal politikagintzan gauzak asko aldatu direla, eta hori ona dela berez ez. Ondo ikuspegi, bake prozesu baten ikuspegitik, eta testu inguru guzti horretan, eraldaketa oso handia izan da. Eusko Alderdi Jeltzaleak hartu du baita ere gobernuaren ardura Gasteizen, eta orduan nik uste dut azken urte hauetan eredu talka bezala gauzatu dela. Ikuspegi positibo baten barruan, alegia bake ikuspegi batekin, baina baita ere arlo politikoagoan, kudeaketa arlo horretan eredua joan dira gardentzen. Zergatik? Neurri handi batean Euskal Herria Bilduri, Ezker Abertzaleari, tokatu zaiolako ardura instituzional potente bat, indartsu bat, bai udaletan, eta baita ere foru gobernuan, diputazioan esan dut, foru aldundian. Orduan, ikuspegi horretatik behintzat, nik ikusi dut, ereduen arteko talka bat egon dela, bi eredu joan direla definitzen, eta Ezker Abertzaleak egin behar izan du aldaketa bat bere ikuspegian. Garai batean, errebindikazio gutxean zebilen, ez zeukan ardura instituzionalik eta beti arduran zeudenei kritika egiten zioten, eta orain tokatu zaio berari ez. Nik ikusten dudana da, 4 urte hauetan, batez ere Ezker Abertzaleak izugarrizko kontraesanak eduki dituela. Alegia, berak defenditzen zituen jarrera batzuk, oposizioan zegoenean edo pankartaren atzean zegoenean, gero berari tokatu zaionean ardura horiek hartzea, hankaz gora bota dituela. Bere printzipioak berak hankaz gora bota ditu. Nire ustez Ezker Abertzaleak kudeaketa ikuspegitik oso jarrera inposatzailea defenditu du, hainbat arlotan. Boterea eduki duenean, botere horren ejertzizio hutsa eduki du, parte hartzeari gabe, demokraziari gabe, kontsultari gabe, beti ezarri egin du bere botere hori, eta nik uste dut hori jendeak ikusi duela. Bestalde, bigarren zertzela nagusi bezala, nik esan nuke arlo ekonomikoan gure herria kinkalarrian dagoela oraindik ere, krisiak 6 urte ditu, eta ez daukagu oraindik ikuspegirik aurrera aterakoenik oso modu indartsuan behintzat, eta hor, Ezker Abertzaleak azken urteetan egin duena Gipuzkoan izan da katastrofe bat. Ez gauzak bereziki gaizki egin dituelako, baizik ez ere egin ez duelako. Eta hori da nire ustez egin dakiokeen kritikarik handiena. Ez duela eduki almenik guk bizi dugun krisi horri behar den bezala aurre egiteko erakundeen ikuspegitik. Eta egin duen gauza honena? Egin duen gauza honena nire ustez izan da, lehenago aipatu dudana, ez? Bake ikuspegi batetik, azkeneko urte luzeetan zeukan mugimenduak oroar zeukan estrategia politiko-militarra baten inguruko bide bat, eta hori aldatu du eta hartu du bakearen bidea, gainentzeko guztiak hartuta genukan bezala. Eta nik uste dut azkenean hor egon dela normalizazio bat arlo horretan, beste gauza askotan egon ez den bezala, oraindik ere gauza asko dago egiteko, baina uste dut Ezker Abertzaleak bai egin duela mugimendu hori eta ongi etorria izan dadin. Asko hitz egin da hondakinen inguruan azken 4 urtetan, lehenago ere bai, zestoakoa izan da azken erabakia, ez zaizue egokia iruditu eta azalpena ematen nahiko nuke zergatik ez zaizue egokia iruditu. Hor daude bi gauza. Lehenengoa, zestoako zabortegi berri horretan, egon den materiala, foru aldundiak saltzen du, esaten du izango dela inertizatua edo inertea, alegia arriskurik gabekoa. Eta gu guztio dakigu hori ez dela horrela. Alegia, horre egiten da, horre Zubietan egingo den planta batean, egingo zaio tratamentu bat, tratamentu horrekin zaborra egingo dena lehortu, baina garbi dago behin zestoan kokatzen balima da, eta aurreikuspen arabera hori gertatuko da,
metaketa horrek, zabortegi batean dagoen metaketa horrek, azkenean denbora pasatzen den doan eran, eta urak bere eragina egiten duen eran, gure herrian biztan da, horrek sortuko ditu lizibatuak eta sortuko ditu filtrazioak. Beraz, horretarako isolamentu bat egin beharra daukate, beraz, eurek daukaten planarekin ja frogatu dute, material hori ez dela inertea, baizik bere lizibatuak eta bere kutsadora sortuko duela. Ze problema dauka zestoak? Zestoako arrobiak, Gipuzkoako arrobi guztie bezala, daukaten materiala kalizoa, kareharrikoa. Eta kareharri horrek filtratu egiten du, eta hor dago alde batetik erreka bera dago arrobi ondoan, eta beste batetik dago, ematen duenez, uraren etorri bat edo jarrio bat hortik dator. Beraz, nik uste dut, ura kutsatzeko ere arriskua oso importantea dela. Horrekin, nik uste dut asko esaten dugula, baina ez da nahikoa. Zestoako oso inbeltzen, bilduk jarri nahi du pixka bat, bere zaborren kudeaketaren azkeneko elementu importantena edo itxiera elementua. Eta guk esaten duguna da, hori egiten duela, Europak ezartzen duen, eta nik esango nuke baita ere, zentzu komunak edo arrazionalizazio minimo batek eskatzen duen erabaki bat da, erabaki horrek egin beharko luke sistema itxi modu erabatekoan. Eta une honetan, garbi dagoena da, zabortegi batekin ez duzula izten. Baizik sortzen duzula arazo berri bat. Gure ustez bentzet, hor, Europak ezartzen duen estrategia horretan, zaborren valorizazio bat ezinbestekoa da, energia ikuspegitik, eta guk beti esan dugu, azkenean Gipuzkoak ezinbesteko duela, valorizazio hori egiteko, errauste planta bat martxan jartzea. Behar duen tamainekoa, baina eskema erabat izteko. Eta oso inbeltzek ez du izten, baizik zabal ikusten du, eta gaina Europak ezartzen dituen irizpideen kontra. Ikusi dugu azken aldian hondakinekin azken 4 urteetan eta aurretik ere bai oso iritzi ezberdina dauzkazuela, Euskal Herria Bildu, zuek, Alderdi Sozialistak, oso zaila da iritzi bat adostea, adostasunak bilatzea saiatu zarete horretan. Hori da, ikusten duguna beti iritzi ezberdinak, oso jarrera kontrajarriak, batek gauza bat esaten du, besteak kontra egiten dio, saiatu zarete adostasun bat bilatzen, ez da garrantzitsua adostasun bat bilatzea olako gai batean edo beste modu bateko gai batean ere, adostasunak bilatzea besterik gabe. Jendea badaki gauza hauek gainera ez direla arlo politikoan landu beharrekoak soilik. Nik uste dut hor ikuspegi tekniko bat oso importantea dela, ez? Eta mune honetan debatea ez dago arlo teknikoan, debatea dago arlo politikoan. Zergatik? Lehena egin dut aipamena, ez? Ezker Abertzaleak egin duena da, aginte daukan mailan, bere eredua inposatu. Hor adibidez, nik gogoan daukat Batzar Nagusietan, hemen gauden egoitza honetan bertan eduki dugu kontraesan eta talka oso importantea. Zergatik? Gipuzkoako zaborren kudeaketaren eredua legez hemen ezarri zelako, Batzar Nagusi hauetan, eta guri dagoki hori egitea, ez? Zer egin du Bilduk esan du, ez dagokizue, Batzar Nagusia ez dagokizue, baizik dagokie azkenean partzuegor mankomunidadei, ez? Eta mankomunidadeen elkarte batek horrek sortu behar du azkenean eredua, ez? Edo horrek martxan jarri baitu azpiegiturak, ez? Eta gertatzen dena da, behar esan dintzuela Foru Aldundiak, eta mankomunidade horren gehiengoak esaten duena, nik horri men egingo diot, ez? Eta horretarako egin duena da, adibidez, Txingudiko mankomunidadeak kanpoan utzi. Ze Txingudiko mankomunidadea sartuko balitz eskema orokorrean, orduan mankomunidadeen gehiengoak bozkaz erabakiko luke aurreko legealdiko eskemarekin jarraitzea, ez? Beraz, ikusten den bezala, alde batetik Batzar Nagusietako gehiengoa zokoratzen du, mankomunidadeen euren gehiengoa ere alde batera uzten du, eta euren estrategi bakarra da aginte daukaten neurrian, trikimailu guztiak erabili, erabaki zuzen baten alde jo dute eta ez duten egin da erabaki hori partekatu. Ez gainontzeko alderdi politikoekin eta ez da gizartearekin. Beraz, gogorra da eta guretzako oso okerra da egin dutena, baina egiteko modua hori baina okerragoa da. Eta hori ez dute bakarrik egin azpiegitura kudeatzeko sistemarekin, eskema orokorrarekin, baizik adibidez zabor bilketaren eskemarekin, eta nola planteatu duten baita ere herriz herri atezatekoaren inposaketa hori, hor ere bide berritik joan dute, ez? Azkenean euren herrietan gehiengo osoa zeukaten neurrian, egin dute gizarteak edo euren herritarrak esaten zutena alde batera utzi eta euren eskemarekin aurrera jo. Nire ustez kudeaketaren Bilduren kudeaketaren eredurik edo ejemplurik importanteena Errazkin diputatuak hemen bertan Batzar Nagusietan esan zuen behin, eta nik gelditu nintzen harrituta nola esan daiteken horren modu gordinean gauza bat, esan zuen atezatekoaren sistemarekin jendeak hasieran ez daki nolako izango den.
ez daki ona txarra izango den. Orduan, guk ezartzen dugunean, denborarekin orduan jendea konturatzen da hori ona dela. Eta nik esan nion, baina hori despotismo ilustratua da. Hori da, esatea, nik agintean badakit jendeari zer komeni zaion, ezarriko diot, eta gero jendea konturatuko da ze ona naizen eta ze sistema hona ezartzen dudan. Ez? Hori balin bada, 21. mendean politika egiteko eredua, nik uste dut azkeneko urte luze hauetan jendeak ja badakiela asko ikasi duela, ze tipotako prozedura eman behar diren politikan, eta hori nik esango nuke da kontrako norabidean joatea. Esan genezak ez duzula posible ikusten adostasun bat bilatzea? Nik uste dut legealdi honetan ja pieza guztiak ezarri direla, ez? Eta gero gainera, Ezker Abertzaleak eta EH Bilduk, adibidez, erabaki oso potola egin duela, aurreko legealditik zetorren azpiegitura bat gelditzeko, ez? Hori errauste planta gelditu du. Eta segurunez gauza konpontze bidean, ez ditu gauzak egin, baina bai proiektuak oztopatzeko bidean, ez? Orduan ikuste dut une honetan, legealdi honetan, stand-by antzeko batean gaudela. Nik esango nuke gainera, foru gobernuak bere planak martxan jartzeko momentuan ez daukala legealdi honetan ja denborarik, agortu zaio denbora, eta orduan egin duena da, ardura guztiak urrengo arduradunei bota. Hontan eta hainbat arlotan, baina zaborren kudeaketan nik oso garbi ikuste dut. Beraz egin duena da, ikuspegi publizitario batetik zenbait erabaki hartu, baina legealdi honetan ez dugu tamalez konponbidea ikusiko zaborren kontu hontan. Urrengo legealdia zari zara izketan, urrengo legealdiko hautagaia Euskal Herria Bildun Xabier Olano da, zer iruditzen zaizu? Hori, abizena berdina daukagula, baina gero bestela nik uste dut ez dugula gauza honditan koinzidentzia hondirik. Nik uste dut, segurunez, herri ikuspegian, abertzaletasun ikuspegitek ikuko dugula ikuspegi bateratu xamarra, nahiz eta diferentziak nabarmena diren, baina gero herriaren ikuspegian eta gero eredu ekonomikoan eta kudeaketa publikoan eta lehentasunetan da guzti horietan daukagula talka oso importantea. Nik uste esango nuke gainera, Euskal Herria Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko bereizketa hori ereduan nabarmentzen joan dela urteak aurrera joan diren eran. Nik uste dute azkeneko urtetan EH Bilduk eman dituela egin dituela proposamen batzuk eta urrats batzuk egin dituela desente muturrean kokatzen dutenak bere burua. Eta nik uste dut horrek Eusko Alderdi Jeltzaleengatik defenditu eta distantzatu egin ditula edo aldendu dituen gaitula eta baita ere bistan da hautagaiak hori abizena berdina edukita ere proiektu politikoak oso diferentea ditugu. Denis Itxaso Alderdi Sozialistako hautagaia, zer iruditzen zaizu hori ere? Bai, nik azkenean hautagai guztiak endoketan harreman hona ez daukaten ingo problemarik, baina ikusten dudana da, azkenean Gipuzkoak benetan behar dituen lehentasunen inguruan eta Eusko Alderdi Jeltzaleak bere proiektua oso ongi definitu duen bezala, sozialistak ikuste ditut pixkat nora ezean. Batzar Nagusietan baita ere ikuste ditut pixka bat, ezkerretik datorkien arazoarekin, batipat Podemos eta Ezker Abertzaleak eta markatzen duten ezkerreko lerro horrekin, ikuste ditut pixka konplexu puntu batekin, ez? Eta konplexu horrek eramaten ditu nora eza batea. Ez ditut ikusten hildo definitu batekin, eta horrek nik uste dut agerian jartzen duela bizi duten egoera nahasia, problema handiak, barruan, kanpoan, eta oroar giro politikoan ikuste duten ezintasuna. Denis Itxasorekin izan ginen duela hilabete inguru, honi buruz galdetu genion, hautagaitza berriaz eta bar, eta Eusko Alderdi Jeltzaleaz esaten ziguna zen, Gipuzkoan aldaketa nahi bada absurdua dela EAJari botoa ematea. Zer esango zenioke horri? Nik uste dut azkenean Gipuzkoan aldaketa behar dela asko ikusten dugu. Eta aldaketa etorriko da bakarrik, Ezker Abertzalearen alternatiba dan figuratik eta alderdi politikotik. Eta nik uste dut, bai inkestek eta bai gizartean ikusten denak eta agere uste dutela mune honetan Ezker Abertzalearen eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko lehia badagoela, lehia politiko oso importante bat, talka politiko bat, eta datozen hauteskundeetan jendeak aukeratu inbarko du. Bistan da aldaketa guk egiten dugun proposamena aldaketa dela, une honetan dagoena Ezker Abertzalearen agintea delako. Eta orduan horren alternatiba solvente bakarra Eusko Alderdi Jeltzalea da. Orduan Ezker Abertzalea eta Eusko Alderdi Jeltzalean artean dago lehian nagusia eta gainentzekoek euren proposamen egin beharko dituzte, baina nik ez dut uste une honetan Gipuzkoan bizi den kontraesan nagusian daukatenik paper importante bat. Inkestak aipatu dituzu eta Eusko Jaurlaritzak eginiko soziometroak aipatzen zuen, Eusko Alderdi Jeltzaleak irabaziko zuela Araban eta Bizkaian, eta Gipuzkoan Euskal Herria Bilduk inkestak dira, baina zer iruditzen zaizkizu? Nik uste dut azkenean inkestek hori agertzen dutela, alde batetik Ezker Abertzaleak mantentzen duela bere indarra, baina pixkanaka berenz duela. Horren seinale nabarmena izan zen adibidez azkeneko
hauteskunde autonomikoak, ez? Gipuzkoan ia parean gelditu ginen, ez? Ez dira hauteskunde berdinak, baina nik uste dut azkenean horrek markatzen duela tendentzi bat, ez? Nik uste dut Euzko Alderdi Jeltzalea indartzen joan dela azkeneko urtetan, eta Ezker Abertzalea bere gobernuko kontraesan guzti horiekin jundala galtzen herri atxikimendua pixkanaka. Orduan, azkenean tendentziak batenak eta bestenak nun koinzidituko duten, noin bukatuko den tendentzi hori ez, batzuk goruntz, besteak beruntz, hori ikusiko dugu hauteskundeetan. Baina nik tendentzi hori dagoela garbi ikusten dut ez. Eta amaitzeko, ahaldun nagusi izango bazina, zer emango zenioke Gipuzkoari, zer aldatuko zenuke Gipuzkoan? Nik egingo nituzke bi gauza lehenengoa. Lehenengo egingo nukela lehentasunak ongi ezarri. Lehentasunak arlo ekonomikoan, gizarte arloan, ikuspegi politikotik, nahi dutzen zait azkeneko urteetan nora ez egon dela lurraldean. Ez direlako politikak ongi definitu eta lehentasunak ongi ezarri. Adibidez, arlo ekonomikoan eta enpleguan, eta gazten enpleguan, eta zenbait arlo horietan lehentasuna ezartzea, fokua ongi ezartzea niretzako lehentasuna importantea izango da. Eta bestetik, guretzako behintzat oso importantea izango da politika egiteko modu aldatzea. Une honetan gizartea eta arlo politikoa irakitzen daukagu. Eta gizartea daukagu oso urrun. Eta hori egiteko, politika egiteko modu klasikoak ez dute balio. Jarraitzen bale modugu politika modu egiten, orain arteko berdina egiten, jendea gero eta gehiago urrundu zaigu. Eta gero gainera daude hor populismo batzuk, bai ezker muturrean da baita ere eskuin muturrean, adibidez lehen aipatu dugu Podemos, baita ere adibidez Maroto jauna Gasteizen egiten arian eskuin muturreko politika hori eta politika demagogiko hori, azkenean ez baldin badaukagu gizartearekin lotura bat populismoek irazingo dute. Orduan nire konpromisoa izango litzateke datorren legealdirako jendearekin harreman hori mantentzeko eta gizartearekin harreman hori mantentzeko aldaketa importante bete egitea, gerturatze bat egotea, eta gero baita ere gaur egun dauzkagun tresnak baliatzea ikuspegi demokratiko batekit jendearekin harremana indartzeko. Hor egon daitezke konsultak, egon daitezke adibidez teknologi berriak ematen dizkituen posibilitateak. Azkenean, gobernantza jendearekin egoteko tresnaria guzti hori erabili beharra daukagu, pixkanaka jendearen gandik gertuago egoteko. Bi arlo horien niretzako, bai kudeaketa eta baita ere jendearekin eduki beharreko atxikimentua izango dira giltzak hurrengo legealdian. Ikusiko dugu datozen hilabetetan